Arratsaldeon eta ongi etorri da noi. Eurocup da hau, Eurocupek 3. jardunaldia du gaur eta 2. partidua jarraian jokatuko dute Bilbao Basketekoek hemen etxean Miribilan. Lietuvos Ritasen kontra jokatu beharko dute eta irabazi beharrean dira Carles Duranen gizonak lehenengo Albaren kontra galdu egin zutelako. Eta noski 8 partidu besterik ez dira zerako ligaxka honetan, beraz irabaztea komeni. Lietuvos Ritas eta Bilbao Basket aurrez aurre, Josan Aldalur, Lietuvos Ritas, Zalgirisekin batera Lituaniako talde nagusienetariko bat. Bai, ala da, ez? Badakigu gainaz, Lietuvos Ritas dela Lituaniako 2. taldea, eta, kontu handiz izan behar da talde honekin, ez? Ikusi behar dugu gainaz nolako jatorrizko ibilbidea izan duen betidanik Europan, ez? 6 aldiz Euroligan, Eurocup bat irabazitakoa, ULEP bat ere bai, eta momentu honetan ere 6 garaipen bere ligan, eta porrot bat Zalgirisen aurka bakarrik. Ondo, talde ona dudari gabe, dena den badaude azken ordukoak, taldei dagokionez, rosterrari dagokionez, Juan de la Vega, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon bai guztioi, bajak azkenean 2 aldetan izango dira. Bilbao Basketen Jonathan Tabuk ez du jokatzerik izango, aurreko astean Iban Bubak ez zuen jokatu. Gaurko Kroaziarra, pivot Kroaziarra, pixka zalantza zen, baina azkenan jokatzeko moduan izango da Buba, eta beste aldean baja nik esango nuke are garrantzitsuagoa duela Lietuvos Ritasek, izan ere David Asgailius, bere galekoak, nahiko puntu asko batzen dituen jokalaria, bazkenean lesio bat izan du aste honetan, eta ez da gaur jokatzeko moduan izango. Astebeterako lesioa dauka Gailiusek eta gaur esan bezala ez da Miribilan izango. Hor dira bostekoak, Borg, Banford, Mumbrú, Nikolic eta Erik izango ditu. Aukeratu ditu bostekorako Carles Duranek, epaileak Jovkic, Pastusiak eta Jaliko, Serbiarra nagusia. Beraz dena prest hemen Miribilan gaurko partiduari ekiteko. Bradus, Logan, Jomantas, Gordon eta Lapeta dira bostekoan. Alaxe aukeratu ditu eta Vilniuseko entrenatzaile nagusiak. Beraz badirudi, bai batak eta besteak, zenbait jokalari gero minutu gogorretarako gorde egiten dituela, ez da? Osan? Bai, ala dirudi, ez? Alde batean, esan dezuen moduan, ez? Ez dago Jonathan Tabu, Borg bostekoan. Agian Javi Salgadok ere gaur minutu gehiago, ez? Izango ditu kantxan beharko. Eta beste aldean, Drew Gordon nik uste polita izango dela, ez? Llorente da ikusi dugu hor, irudietan Sergio Llorente orain arte ez du partidurik, ez du minuturik jokatu Bilbao Basketekin, baina gaur debuta egin dezake Juan de la Vega lehen aipatu bezala, Tabu lesionatuta dagoelako. Eta Jomantas berriz, Procesas entrenatzaileak oso gogoko duen jokalaria batez ere urte asko dituelako eta veteranoa delako, eta honelako partiduetarako urteak eta batez ere jarduna eukitzeak laguntzen du, ezta? Hemen Bilbon Kasilan jokatutakoa da. Bai. Eta orduan Salgado ere Bilbao Basketen zegoen. Urte batzuk pasa dira. Bai, eta denboraldi horretan Lietuvosek Eurocupa irabazi zuen. Horatuko duzu, Turineko Final 8 ura, Bilbao Basket bertan izan zen, finalerdietan Bilbao Basketek Himkiren kontra galdu zuen, eta gero Himkik finalean, Lietuvos Ritasen aurka. Birritan irabazi du txapelketa hau talde lituaniarrak. Prest daude beraz, Lituaniakoak kantxan, 21 puntu sartu zituen bai. Drew Gordon, jokalari horrek lehenengo partiduan, Himkiren kontrako partiduan eta aipatutakoa. Ez du Bilbao Basketek partidurik irabazi, bat bakarra jokatu duelako eta galdu hemen, Albaren kontra, Alba Berlinen kontra. Eta gauza berezua gertatu zaio Lituaniako taldeari, Himkiren aurka jokatu zuen lehenengoa eta galdu. Eta noski, lehenengo partidua gainera etxetik kanpo, ez dute hauek ere ibilbide erraza. Gaur erlojua ondo dago itxura batean, beraz partidua gara izasiko da baloia gora, aurreneko aukera, aurreneko erasoa Lituaniako entzat izango da. Bradus lanak eginez, antolatzaile lanak eginez, Logan, hor da, zuetariko askorentzat ezaguna, besteak beste Baskonian jokatu zuelako. Hor da Logan, jaurtitzailea eta puntu egilea da batez ere, urrunekoa hirukoa, ez.
Utsa galanta, baina gero Erikek lo hartu du hor, ez da, errebotean. Bai, nik uste, beak ikuste zuela, ez, aukera bikaina errebote hori lortzeko, eta zetikan etorri zaio Gordon, eta bueno, uste gabean, ez, bota dio baloia gorputzaren aurka, eta galdu egin du. Partiduan hasieratik sartu behar dela, Bai. Komeni, Logan berriz ere, oraingoan bai, oraingoan, barnerak eta eginez, Kristalnean lagundu, eta Butz eta bikoa, Lituaniakoak goitik, Ritas, Vilnius, Hiriko taldea izuzen ere. Banford, Mumruren bila. Ez, oso ondo gordeta dago Mumru. Azkenean alako batean bai. Kanpokaldeko jaurtiketa da. Ez, eta errebotea berriro ere. Drew Gordonek. Ba, ikusi dugu, edo ala iruditu zaiteintzat, ez da? Mumruren zen posteatzeko alegina, baina oso ondo defendatuta zegoen, ez diote aukera hori eman. Eta orain, Garbi-garbia irukoa, argi, Utz eta bost. Bai, bakarti xamar gaineaz izan du, ez, jaurtiketa hori egiteko aukera, eta hori zaindu beharrako izango da, ez. Kanpoko lerroa zaintzeko gaur zailtasun izugarriak ikusten dizkiot, hasieratikan dominio Bilbao askoti. Eta, bueno, kontuan izan da gaineaz, hiru jokalari txiki dituen, eta Drew Gordonek ere, errestasunak dituela. Kanpoko jaurtiketa baietan, kontuz, lerro horrekin. Tabu ikusi dugu hor, une batez, soleoan min hartuta dago, hilabete inguru beharko du. Berriro jokatzeko moduan izateko. Banford! Hirukoa da! Ez! Uztaian jota errebotea berriro ere, Lietubos Ritako entzat, lapetaren zatain zuzen ere. Logan berriz ere, kanpokaldetik jokatu zorain. Erasoan. Mumbruk hartu du falta, lapetaren lehenengo falta pertsona. Eta jokalari honek badu bai faltak piatzeko erraztasuna lehenengo partiduan. Himkiren kontra alduzuen lehenengo partida lehenengo jardunaldian Lietubosek. 4 falta egin zituen, 12 minutu. Gorputza handia du, 2,7, ez da? Baina gero gorputz hori nola erabili, kosta egite zaio. Zailtasunak ondo kudeatzeko. Banford eta Bord. Banford orain bestaldean, Bord, jaurtitzeko moduan ez. Mumbruk keinua. Oraingoan bai. Oraingoan, hirukoa sartu du. Alex Mumbruk, 3 eta 5. Eta gaur, niri ala iruditu zait behintzat, lehenko asteazkenean baina zarata gehiago dago kantxa honetan. Animazioa handiagoa dago edo babes gehiago taldeari. Urratxak, nabarmenak lapetarenak. Berriz ere lehen aipatutakoa, ez da gorputza handia bai, baina mugimendu arintasun pixka falta behar bada. Bai, kontrolatzeko zailtasunak dituen jokalaria da, ez? Hemen nabaritzen zaizkio gabeziak. Defensako jokalaria proposa, baino erasoan zailtasunak dituenak, ez? Hala ere, bueno, altuera horrekin eta gorpuzkera horrekin, bere lana ondo betetzeko aukerak izango ditu, defensako. Mumbruk 3koa berriro, eta baita hau ere, leku beretik. Bai. Leku beretik, hortxe zeukan isa bat eginda kantxan, 6 eta 5 aurretik ipini dira, Bilbao basketekoak. Eta Artura Jomantas berriz ere erdilo, ez? Hor flotatu egin dio eta aukera izan du berriz ere bere aurka jokatzeko Mumbruk. Mumbruri flotatzea, Bai. segin ez dala horrela. Erantzuna bestaldean, hau ez, hau irten eginda. Logan berriro ere jaurti egingo du honek, ez ba? Esku bakar batez, garbi-garbi. Hor lapetak bintzat, errebotea jaso du. Bai. Errebote datuak ere garrantzitsuak dira. Diferentzia handia dagoelako. Asko jasotzen ditu Vilniuseko taldeak eta Bilbao Basketek. Horretan arazoak izan ditu. Esan nahi dut hori ere, partidua aurrera doan ala, erabakigarria izan daiteke. Eta Juan, zuk ere hitz egin duzu, ez da Blanco bigarren entrenatzailearekin, Espainiarra da, eta batez ere badirudi center titularra Gudaitis dela. Lapeta aserako minutuetan lan egiteko aterako zuela. Desgasterako jokalaria, zalantzailearik gabe, Lapeta. Eta, bueno, berak batez ere azpimarratu digu, nik lehenera aipatu duana, ez? Davidas Gailiusen baja, bere eurentzat oso jokalari garrantzitsua dela. Horregaleko postuan duten jokalaririk onena, jokalari lituaniarrik onena, 4 estatuatuak baititu talde lituaniarrak. Eta bai, horretan, batez ere hori azpimarratu du. Gero
hainbat pivot izango ditu kantxan, baina lapeta hasierako minututan desgaztela nahiteko kantxaratu, zalantzare hor. Hor jokaldia errepikatuta, baloia beltza da. Banford, atera egin beharko du. Mumbrú berriz ere, ez da iritsiko. Iritsi da, ez, zapaldu egin du azkenean. Lehenengo minutu hauetan Lietu zen defensa nahiko zuzena, ez? Ikusten ari gera, gero ez dakigu zer gertatuko den, ez? Baino oreka handiarekin ari da jokatzen, defensa ondo ikasita ikusten ari gera, ez? Ze ondo zaintzen duten, ez? Sistema guztia. Hala ere, bueno, pazientzia gehiagorekin jokatu behar du, ez? Eta azkarra agian mugitu baloia dominio Bilbao Baskete. Bai, eta erasoan erantzun duzun dana Mumbruri. Bai, momentuetan, bai. Borjek jaurti du, iruko bat, bai, baina ez du sartu, Banford ere etzaio baloia jaurtitzeko moduan eroso jaurtitzeko moduan iristen. Bai, eta puntuak trukatzea bakarrik gaur ez du balio, ez? Oso jokalari trebeak ditulako, erasoko joko hortan Lietu Gorritasi. Pasi du, bai, ies egin diola. Hala ere, azkenean Nikolitzen eskuetara iritsi da baloi hori. Borjek azkar jokatu nahi du. Keinua, bakarrik, kanpoan da Banford, orain bai, bakar, barrura. Iru, Banford. Eitu du demora, Nekoa, hoi bai, ez, normalean transizioan harrapatzen badu, nik uste eta aukerak izango dituela, ez, desorekak bilatzeko eta jaurtiketa errezak aurkitzeko. Eta aldaketa egin orain defentsan Carles Duranek, Banford jarri du Brodusen aurrean eta Tobias Bori Loganekin. Lehen sufritu egin du Banfordek Loganen kontra. Banford eta Mumbrú, azkar jokatzerik badaukaten. Jaso du, ba? Justu xamar, bai. Zagit azken momentuan azamar puntakin, ez? Lortu duen jasotzea baloi hori, baina ies egin dio azken momentuen eta pasea luze xamarra. Txapela! Baina pertsonan are bai, ala? Bai, aderazi dute, baina muy goien harrapatu du baloi hori Erik. Xaloa. Dator Erik Bera, Michael Erik pivotarra. Aulkirantz, lehenengo minutuak izango ditu, aurtengo Eurokapen. Buba, Kroaziara. Bai, belaunakin dabil Kilikolo, ez zuen jokatu Albaren kontra, eta gaur ere zalantza izan da azken momentura arte, baina jokorako dago, eta eskertuko du, ze nik badaukat oroipena, orain astebete, barrukaldean Erik eta Mitevich ez ziren nahikoa izan, ez, Albari aurre egiteko. Justu xamar ibili ziren, ez, eta asko nabaritu zen errotazioa. Mumbruk ere lagundu zuen, hor barrukaldean, Erbel ere, bueno, saiatu zen, baino hala ere nik uste dut, horrelako Eurocup batean beste zerbait aurkitu behar duela, eta behar duela, ez, Bilbao Basketek eta utsunen abarmena izan zen, bai, oain dela astebete ikusiketako partida hartan. Baina noski, Saskibaloi talde batean, bajak beti dira. Beti dago norbait min hartuta, eta horrekin ere taldeak jokatu egin bat du. Mumbrú irukoa, baita hau ere. Iruko, Alex Mumbruk. Eta Fischer jokoa antolatuz orain, Lituaniakoentzat. Fischer eta Gordon. Baita Broadus ere. Berak jaurti, Fischerrek, ez. Errebote luzea, Banfordentza da. Ea azkar egiteko jokaldia baten, oraingoz ez. Mumbrú, Keinua. Eskean Banford, baina ez. Antolatzaileari azkenean. Suediarrak kronoa begiratu. Labandu eginda, aurkitu du Mumbrú, berriro irukoa da. Hau ez da sartu eta Gordon zegoen hor errebotea isteko. Askotxe izango ditzake, ez? Ez zen aukera txarra, baina urrutu xamarra gian, ez? Buba, pertsonala. Hau bai, hau Arturaz Gudaitis da, 23 urte ditu, 2-0-8 Lituaniar gaztea, eta taldeko Lituaniarrik onena. Talak eta bikoitza, beltzezko gizonen taldean. Lapornik eta Axel Erbel, kantxara, Banford eta Nikolitzen. Fischer eta Erbel, baloia gora. Erbel Beltzezko gizonen talde.
dakit borroka izan ote den, baino urratsak bai, ez? Hala ere, baloia Bilbao Basketentzat. Baina Herbel dagoenean, lehenengo jokaldian, hor zen Belgiarra. Buba, Goian. Aurkitu du Mumbrú, oso ondo. Barrura, hori kristalean ikututa zen baloi hori. Oso pase ona, ez da? Bubak. Ikaina. Aukera asko sortzen dituen jokalari da Mumbrú, ez? Kanpotikan, barrotikan, eskarmentu handiko jokalaria da. Bai. Ez dugu deskubrituko, baina hemen neko lanak baditu, ez? Dietuko sekondo zaintzeko. Baina berari esker, ari da Bai. berak eusten dio. Taldeari orain arte, eusi dio. Radus eta Fischer. Udaitis. Bizkarrez, laguntza batera Mumbrú. Kanpokaldean da Fischer, keinua. Borgtu atzekaldean, bestaldean orain hirukoa da. Ez, errebote luzea Borgek. Laporrik eta Mumbrú. Herbel. Abiadura gehiagi, Zeraman hor Mumbruk. Nik uste Herbelek esan duela nola ba, nien aukerik, ez da? Utsartea kantxan, Dominion Bilbao Basketek 16, Liotugosek 8. Amasei Dominion Bilbao Basketek, Lietugos Ritasek 8, bikoiztu egindu Lituanioko taldea Bilbao Basketek markagailuan eta Salgado kantxan. Salgado eta Banford dira, Lapornekin batera txikiak orain, eta barruan berriz, Herbel eta Buba. Bai, Lietugos talde moduan ari zen jokatzen, eta badirudi ez, hor nahastu egin direla momentu batzuetan, ez dute zaindu balantzea, eta errebotea lortzen badu Bilbao Basketek aukera dauka, ez, korrika egiteko eta errez iristeko, erasoko joko hortan horregatikan, ez badugu gelditzen lehenengo pasea eta ondo egokitzen espadin bada defentsan Lietugosek zaitasunak izango ditu. Entrenatzaileak esan die jokalariei geldoegi ari direla jokatzen. Bai, erasoan bai, poliki egi. Fischer. Eta berriro ere kantxan dago Jomantas. Logan. Gordon eta Fischer. Banford dauka gainean, erlojuari begiratu, atera du, hiruko atera du, baina errebotea Herbelen eskuetara eta Jomantasena. Jomantas eta Herbel, gogor izango duzu, osan, elkarren kontra jokatutakoak dira Ulebeko final hartan, 2007an. Orduan Real Madrilen zeuden Mumbrú, Herbel eta Raúl López. Irabaz egin zuen Xerleroan gainera. Irabaz egin zuen Real Madrilek, eta orduan hantzen Herbel, eta orduan hantzen baita Jomantas. Bai, baita Kasian ere, lehen aipatu duzun partida horretan, talde horretan, genuen Jomantas, gero Eurokapeko txapeldun bilakatuzpan, Lituaniarra. Eta Salgado ere hantzen, Gipuzkoa basketera, eta Estudiantesera, eta joan aurretik. Salgado eta Laporni. Ez du jaurti nahi oraingoz. Herbeli utzi dio, keinua berriro. 3 segundu. Buba, ondo Buba. Bi handien arteko jokoa polita. Bai, oso ondo utzi dio baloia, ez? Hor pase pikatua etzan erreza, azken momentuan baloi oso beroa zen, baina hala ere Bubak ondo bukatzeko aukera izan du. 12-bateko partziala ikusi duzu irudietan. Eta orain arteko diferentziarik handiena 18 eta 8. Hirukoa da. Ez da sartu. Rebotea Herbelek, Salgado. Lagunei nun kokatu behar duten eskatuz, Bubak hirukoa du. Ez da sartu. Honek ere eukidu denbora jaurtitzeko, eta badu jaurtiketa hori. Bai, Javi Salgadok agindu dio, ez? Neko garbi entzuteko aukera izan dugu, ez? Buba deitu dio eta erakarri jokalari bat eta aske ikusi du Iban Buba. Eta Patxesas, Lituaniarren entrenatzailea berotzen hasi da, nahiko lasa ikusi dugu lehenengo minutuetan, baina bere taldeak markailuan aldentzen hasi denetik, batez ere Jedraitis gazteri sekulakoak botatzen ari zaizkion honetan. Lehen bankukoekin ere, hasi da garrasika. Baina lasek eta apal ikusi dugu hasieran, gero ez. Badu genio, goratu behar dugu, Aseko Procom talde Poloniarrean hainbat urte eman zituela, Euroligan ere 5 urte zibili zela, Patxesas.
eta lehenengo zari dela talde lituaner batekin Europako nazioarteko lehiakete batean eta bere taldea zuzentzen. Lapeta poloniarra da eta berarekin egon zen baita Logan. Baita Logan ere hori, Seko Prokon talde poloniarra. Eta aurten denboraldia hasieratik hasi du, ekin hasieratik egin dio taldean, baina igaz joan zen Lituaniara Marcelo Nikola, egon zenan, ez zuen asmatu. Bai, eta iritsita gutxira, kopa irabazi zuen, Lituaniako kopa, 6 urtez eramatzan Lietuvosek ezer irabazi gabe, eta Patxesa Sibistarekin bat, beste garaikur bat eman zuen. 18 eta 11, Bilbao Basket goitik. Eta blokeoetako borrokan, Lapornik defensa bat, personal bat atera du, ezta? Oida. Konzentrazio pixka bat galdu du, ez? Lietuvosek konzentrazioak irandu dio 6 minutu, ez? Gutxi gora bera lehenengo laurdenean. Eta horrari da buru belarri entrenatzailea ea lortzen duen, ez? Bosteko onpat aurre egiteko, baina Bilbao Basketek mendean hartuta dauka momentutan, ez? Aurkaria eta partida nahiko ondo gobernatzen ari. Laporniken lehenengo puntua. Gaurko partidu honetan, jaurtik eta libreak ditu. Esloveniarrak. Bigarren ere bai. Horba. Gaztei puntuak lortzeak, ezta? Konfiantza emango die. Noski bai ez. Bai, esan nahi du bai Nikolitxi, bai Laporniki. Borjek ere 3 bat egin du. Ederra, Ederra oraingoan. Mozketa bikaina. Bai. Giedraitis. Gaztea da, talentua handikoa lehen Blankoek esan digunez. Eta oraindik ikasi beharra daukala, baina selekzioan ere egon dela, eta sekulako doaia komenditu. Hori, harrika da. Atera egin behar, eta azkenen eskubakar batez ondo Banford. Berriro pazientzia. Bai, zuzendu du, pase txarra eman dio, baina gero. Bigarren aukeran, bueltako hortan aukera izan du, ez? Barnekaldiarekin bukatzeko, baina bai, zaitasunak izan ditu, baina patxada zari da jokatzen, bere sistema dominio biloz. Pasea belaunetik bera eman diola irutu zaitu. Ez da sartuko, errebotea berak berriro. Gordon, ez, Dubak orain bai. Salgado, Lapornik, Stein, eske, Banford ere irekita. Salgado bera jaurti, errebotea Banforden eskuetara. Horrela bukatu da laurdena. Lapornik eta Banford irekita zabalik zituen, baina Salgado bera jaurti eta ez du asmatu. 22 Bilbao Basketek, 13 Lietuvos Ritasek. Lehenengo laurdenean nagusi Bilbotarrak, Dominion Bilbao Basket, 22 eta 13, naiz eta gutxi eta bosteko partzialarekin ekin dion partiduari Lietuvos Ritasek. Baina Munbruk eutsi dio lehenengo minututako noraez horri edo iparra galduta zegoen momentu horri. Munbruk kapitain bada eta esperientzia badu, momentu horri eutsi egin dio, 3-3ko jarraian sartuta eta orain patxada zari da. Hala ere esan behar dugu, ez dira zenbaki normalak 3ko marratzikan Lietuvosentzat, zazpitikan bakarra sartu dulako orain arte. Eta pixkanaka bere onera ekartzeko aukerak izango ditu, etxetikan kanpo, zaitasun gehiago izaten dira, urruritasuna ere bai. Eta beste aldean, aukera gehitxo, errezegi jokatzen ari da, 3ko marratikan Bilbao Basket. Orain arte oso errez ikusten duelako partida, lehenengo laurden honetan 11 saiakera egin ditu 3ko marratikan, azkenekoa behartuta izan da, Javi Salgadorena. Baina 10, baina porzentai honak lortuz, 11etik 4 sartu ditulako orain arte. Atxeen aldian da, Alba Berlin eta Hinkiren arteko partidua, 40 Berlinek, 53 Hinki Moskuk. Beraz, Rusiarrak nagusi, Mercedes Arenan, ane Berlineko kantxa nagusia. Hemen, Bilbotarrak 22-13. Fischer, Salgadoren kontra. Erben laguntzera etorri da, eta Falta, atzetik. bai, hori da. Santutxorrak berak onartu du falta, atzetikan eginikoa. Eta lehen ulertu diot Patxesan entrenatzaileari Fischerri esaten ziola Salgado irasotzeko. Zergatik pa?
Zinez jokalari azkarra da, Fischer ezautzen dugu, Joventuten izan duela hiru denboraldi eta normalian deitzen, jugoia deitzen dugun horietakoa da, ze puntuak sartzeko egiteko erazasun handia da. Errebote azkenean Herbelen eskuetara. Salgado. Lapornik zain, ez dela hori jokaldia, beste modu batera nahi ditu. Todorovic da orain kantxan. Lapornik, Herbelen laguntza du, Salgado eta Todorovic. Mugitu, pasearen bidez aurkitu dute azkenean jaurtitzeko modua, ustela Laportiken jaurtiketa. Bai, bazirudien, nahi zutela jokatu, ez? Hor Maikerekin, baino ez dute aukerarik izan ondo zainduta zegoelako hor barrukaldean. Kasu egin dio, Juan? Bai, Entrenatzaileari aurreneko bi falta atera ditu. Bai. Jolastik, hasi dugu bigarren laurdena. Fischerren lehenengo puntua da, gaurko partidu honetan. Bost dara matzan Loganek, eta iruko bat Gordonek. Errebotea Todorovicen eskuetara, ea ba, normalean Todorovicek partiduak bizitu, ez da? Azkartu egiten ditu. Bai, oso jokalari fisikoa delako, ez? Transizioan, kontraerasotan, gustoko jokoa du, ez? Berrinketa horiek bilatzea. Herbelena ez da sartu, baina behekaldean hor Gudaitisek erduta zeuka, bai, Erik. Hor da oso ondo, errepikapenean ikusten da, ez da inguratuta dauka. Erik, ies egin dio berriro ere, Lehengo batean ere, gogoratzen Albaren kontrako... Partida amaieran. Hori da. Birritan, alegizio baloia. Salgado defentsan, ez dauka lan erraza hor. Eta hala ere, azkenean, baloia beltza izango da. Beltza izango da baloia, garbi naiz eta Juan, jesarleko kotarak Bai, gure ikuspuntutik ni ikuan harrien aulkien alboan nago. Egia esaneko erabaki zaila iruditu zain nire ere, ze biek batera mandiote baleari, eta, bueno, ez dakit azkenean entzuzko gizonentzat da baloia, baina nik ere zalantzak izango dituzke. Perspektiba honetatik beti ere. Lapornik ekipiniko du baloia jokoan eta Erik berriro ere jesarlekura. Egia esan, valorazio negatiboan dago momentu honetan Maikelekin. Zer gutxi jokatu du erasoan eta bi falta ditu, ez? Eta horrek, kenketa bat egiten du valorazio kontu horietan eta agian horregatik. Hori ez da falta. Nik uste txapela ipini dutela lehenengo, ez? Bai, gero agian kontaktua egon da, baina... Baloi soinua entzun dugu hemendik. Bai, horregatik. Bai, baloia egon da, baina gero airean zegoela kontaktua jaso du Herbelek. Bai, bere Herbel ere hautsart, Ez da gazte Herbel. Errebotearen bila. Salgadok berak, txikienak, jaso du baloia esku artean. Orain azkar jokatu nahi du. Jokatu dira dagoeneko defentsan, beraz 5-5 kontra. Herbel, hau bai. Dotorea jokatu, Lehen bakarrik zegoen da ez plasmatu, eta orain alborako mugimendua eginez, ez da? Gudaitisen aurka beak ikusi du, ez? Nagusi zela, bea baina azkarra badela. Keinu bat egin dio barrukaldea eta abantaila txiki bat. Zenbat baloi horrela? Lituaniakoek, esan nahi dut, uztaian tik-tak-tak ikutu, baina sartu txarrak ez. ari da egiten, ez? Lehenengo zati honetan. Lapornik. Eta pertsonala egin du Giedraitisek. Mendean hartuta dauka momentu honetan, Bilbao Basketek partidua. Bai, ala dirudi, eta arnaz estuka ikusten dugu, ez? Ditu Borritasen taldea. Saiakera ari da egiten, protzesa saia lortzen duen, ez? Arnazaldi txiki bat, baina orain arte nahi bezala ari da kudeatzen partida. Arnazaldia ikusi du. Javi Salgadok behar du zerbait. Auspoari buelta emateko. Herbele kanpora, Uba, Laporniken eskuetara, jaurti? Ez. Edo, baina ez zuen balio, Sartu izan balitzere zuen balio, ze taulako goikaldea jota gero, hori bakizue, baloia kanpoan ematen dutela epaileek, eta, bueno, sartzeko zorian izan da, baina ez zuen balio izango. Horixe esplikatu dio, epaileak.
Agian markagailua bera jodu, ezakite goiko posizio Erlojua. Bai, baliteke. Giedraitis. Fischerren bila, ez. Logan ere ondo zainduta dago, 7 segundu. Fischerrek berak egin beharko du jokaldia, baina orain aurrean Borg dauka, 3 segundu. Jaurti egin behar. Airea edo utza. Una defensa berriz ere. Lapornik. Borg berriz ere. Eta Herbel. Sartu egingo da, Sartu egingo da Herbel, ausart, indartzu, eta erabakia... Partidaria jokatzen. Bai, gero. Akselerrea. Normalean, horra pintura azpira ez da hain ausart sartzen, ez da, baina orain bai, 5-1 partziala bigarren laurden honetan, 27 Dominion Bilbao Basketek, 14 Liotuz Gorritasek. Hor da, Carlos Duran. Atzo esaten zigun, Ez dagoela arduratuta. Etzela izugarri puztu lau eta utxeko zeukanean alde, orain 2 jarraian galduta ere, ez dagoela lur jota. Neurria behar duela, Ba, noski bai, arrazoia dauka, ban nator beharekin, Neiko zuzen ari da jokatzen gainaz orain arte Dominion Basket denboraldi guztian zehar, bai Endesa Ligan eta lehenko partian, oin dala astebeteko partia hortan ere zigor gehiegi jaso zuen azkeneko minutuan, ez dut merezi hainbesteko aldearekin galtzea. Eta gian gaur horregatik, motivazio alderik beste zerbait gehiago ikuste zaio taldeari, txinparta gehiagorekin irten da. Hori da. Nik uste lehengoan esan zutela, edo pentsatu zutela, partidua bukatuta gero, ez dagoela txipi-txapa irteterik. Ez dago horrela irteterik, ez da Eurokapen ere. Eta gero azkenengo laurdenean, zerbait aldatuko da, eta irabaziko dugu, ez. Eta gaur Mumbruk eman du erakustaldia, eredua. Zierratik. Hori da. Todorovic. Kanpoan da. Borg, barrura. Irukoa, antolatzaileak, Tobias Borgek. Lehenengo 2 puntuak dira. Bai, barruan dago. Nik ez dut emendik. Zapaldu ere zuen egiten uste. Azken aldean, Uztaipe horretatik bestaldean gaudegu, eta gaizki ikusi denik. Bakarkako jokaldia, pertsonala egin diote azkenean, baina buruz-buru hartutako erabakiak horre bai. Ba, nik uste dut gozkortuta, ikusita gaineaz orain arte Logane jokatu dituela baloi batzuk, beharekin ez dute ezer jokatu, talde moduan ez dute jokatzen, erasokoan, eta agian beak erabaki du, haunik jokatu behar den nola edo ala, eta ea bokatzen dut. Bere puntuak ere bai, ez da? Ba, noski. Amerikar batzuk horrela ere badira. Gero estadistiketan, partiduko hainbat puntu. Lehenengo partidan nahiko ondo ibili zen jokalari hau, eta gaur orain arte ez zerkutxe, 3 puntu bakarrik. Bubak errebotea ondo itxi du. Mumbru eta Buba berriz ere. Todorovic eta Mumbru. Borg da antolatzailea, baina jokaldiak Mumbruk agintzen ditu. Azkenean Todorovicen eskuetara iritsi da, ez, errebote luzea, Nikolic. Ondo, Nikolic ere horre konfidantzaz eta indartsu barrura sartu zerrebotearen bila. Borg, ez, eta Buba ez da iritsi. Logan bestaldean orain, Todorovic du defensan, eta berriro Kale. Bataz bestekoak, Jose, etatu dituzu lehen, oso txarrak. Hori ez badu zuzentzen, asko sufritu behar du gaur behitu gozek, eta badiru dio hain abiada hontan arrantza egiteko asmoa daukala, Pazesosen taldeak. Hor egin du, arrantza, azkenean. Nik uste Mumbruk lehenago egin diola falta Gordoni ez dute zertxore adierazit, azkenean bigai batekoa atera du negatibo testatu batua. Baina ni txistua entzun dut, ez? Hala, iruditu zai behintzat. Ez. Ikuste nuen adieratzeko zuela, zen nahiko nabarmena izan da. Keinuare egin du alakosea Gordonek, baina Mumbruk berak nik uste dut ere pentsatzen zuela adieraziko ziatela. Arbitro entzaz agian abiadura gehiagi. Bai, eta azkenean, aurrea atera du, bigei batekoa, Gordonek, lehen aipatu duzu, zenbaki onak egin zituela, Jimkiren orka, 21 puntu eta 14 errebote guztira, 30ko balorazioa lortzeko, eta bera ona da zanetzerik gabe, baina anai bat badu, alik eta hobea, gazteagoa, NBA-an duela 2 urte, drafteko 4. tokian hautatu zutena Orlando Magickoek, Aaron Gordon, izena du.
Mumbrú posteatzen. Nikolic laguntza ematera. Irukoa du Mumbruk. Ez ba. Aldalur bazen hemen baietz esan ez, bazetorrela barrura. Hala bat ez duen, angulo ontatikan. Beare, bero dago, ikusten du, aukerak dituela gainaz, jaurtiketa onak aurkiteko eta nahi duen lekutikan gainaz, ez? Maite duen leku hortatik. Orain arte, hala ere esan berdugu oso porzentai onak lortu dituela. Eta harrigarriak, ez? Okerrerako ditu gorritasenak. 10-lau. Bai. Jaurtiketa libreetan. Eta orain ere kale. 12-tik 5 barkatu bikoetan. Eta 10-tik 1 hirukoetan. Harrigarriak, Aldalur, berotu. Bueno, Juan ere bai, venga, ba. Sartuko gara. Esan nahi dut. Hara gehiago harritzen du, gainera talde lituaniarra izan da, ez? Renfinak izaki normalan lituaniarrak jaurtiketetan. Buba. Ona, Bai, mugimendua dotori izan da hori. Ondo irabazi dio, pare bat bote egin ondoren hor lortu du, ez? Abantaila txiki bat eta ezkerrarekin bukatzeko errestasuna. Eta Todorovic maite du, Miribilako jendeak. Benetan gero. Aldun guztiena, jartzen du kantxa gain. Hori da. Kotxean ere alax etortzen da. Gaur, ona lan, partidu egitera etorren naizenean, atzatik zetorren, eta irukoa orain Loganek, orain asmatu du. Eta atzatik kotxe bat ula, gain-gainean parkinera sartuta, horren alde batetik besta zaratabiek ateraz da zein irtengo kotxetik. Eta Todorovic. Hogeta 11-20, diferentziarik handiena 15 puntukoa izan da. Baina hor ari da, 10-tik gora, itxuraz bintza partidua mendean hartuta. Mumbrú, ez du jauzen nahi orain joan goitik, hori ez da Erik, hori Buba da, Logan. Utsarta. Bai, ze joan egin dira apurua partidutik, galdu egin dute Bilbao basketekoek konzentrazioa, eta noski, Eurocup da, ez du barkatzen kontrako taldeak. Bai, arrazegi, jokatu du orain arte eta ez dira zenbaki normalak ditugu zenak eta pixkanaka hobetzen baditu kontuz. Partidan sartzeko aukera guztiak izango ditu. Entzun egingo du Carlos Duran. Listen, when they call switch. Están cambiando, Nick, every time. You and your man with Alex switch every time. Slip the pick, okay? Vamos a jugar arriba 3, ¿vale? Pero con Deki. Deki, tú bloqueas a Tobías. Alex, ¿vale? Sí. Deki. Si no hay nada, buen bloqueo para Alex, ¿vale? Deki, Gauza handirik ez dira esan, beraz pentsatuko dugu uoldea edo bolara apurtzeko zela, ez da batez ere. Bai, ritmo pixkat aldatzeko eta jokalariak ere pentsatzeko zerbait, ez? Arnasaldi txiki bat, konzentrazioa berriz ere berreskuratzeko minutua izan da. Bai, ze 10-tik bera, jetxi dute orain diferentzia, Lituaniakoek eta horrelakoetan, beti esaten dugu, ez da dira aurkaria partiduan sartu, ez dezala sinistu oraindik irabaztea baduenik. Eta begira. Laportu du Loganek. Utsartea konzentrazioa hartzeko edo berrartzeko baldin bazen, begira, ze urtera egin duten utsartetik. Radus ekipiniko du baloia jokoak. Ara. Beste opari bat. Zer da. Zeharkako egindako pase harrigarria izan da hori. Inork ez du, ulertu. Bueno, pentsa dezagun bi jokaldi hauek ez direla jokatu. Berriro. Nikolicek, Todorovic. Ea ba, aurrera. Todorovic. Dejan Todorovic eta Borg. Konturatu da, jendea, kantxan ere. Eta txaloka hasi dira. Taldeari babesa emanez. Mumbrú, orain azkarrago jokatu nahi dute. Bilbao basketekoek. Borg, kanpokaldean da. Azkenean Mumbrú irukoa. Hau bai! Laugarrena. 6-tik 4 sartu ditu. Kanpoko marra hortatik.
arku kanpokaldetik Mumbruk. Berriz ere patxadaz mugitu ondoren, baloia kanpokaldetikan, desoreka lortu arte, eta harrigarria bada ere, berriz ere akatz izugarria, Lietu Gosena. Bakar ikustea momentu hontan jaurtitzailerik oberena, Bilbao Basketan. Eta nola egiten dioten Gordoni bikoa, nola joaten denen laguntza azkarra ematera, Mumbruk. Bai, nik uste dut hori argudio taktiko moduan ari dira da biltzen, blokeo zuzen horietan bi eta batekoa. Behin eta berriz egiten dute. Carles Duranek izan. Eta Bubari, txaloak. Berriro ere jokatzeko moduan da Buba. Orain hor deskusa duta Mumbru, harrapatu dute. Bor! Nikolic laguntza manez. Mumbru eta Arbel orain elkarrekin daude. Ufa. Ez du denborarik izan, aldaketa bat izan da sisteman bidez, jokalari txikiarekin gelditu da Arbel, baina paseatzen erreza, eukitzea, oraindikan ondo kokatu gabe, txekeatu gabe, defenditzailea eta... Lagun minak dira, espaldi ezagutzen dute elkar, eta huts hori eginda gero, begiratu ere ez dio egitea, Arbelek Mumbruri. Beharrik ere ez. Zenbeti pasea ematen duenak egiten dut, ez? Normalean bai. 34 eta 24, 2 minutu falta dira. Lehenengo zatia bukatzeko. Kanpokaldean Gudaitis eta Logan orain. Nikolic dauka aurrean Loganek. Berriro sekulako defentsa Todorovicek. Baina gero, Baina berari ere kendu egin dute. Eta guri telebista ia. Bikaina kontra erasoa, Entzun egiten da, hemen da izasaten ari denen perdona eskatuz, Barkamena eskatuz Todorovic. Borja Korrezkoa sartu du, baina lapurtuta gero azkarregi egin nahi izateagatik, ez da, begira, bi sartu ez eta orain 3 kontra, 5 dira biek. 34 eta 27, Bor! Bai, jendeare konturatu da noski. Bor, eta Nikolic, Bilbao Basket kantuan bilan jendea. Mumbruren bila. Ez. 10 segundu. Eta Todorovicek aginduko du. 3koa da oso urrunetik. Edarra beretan Todorovicek. Lehen bere buruarekin esarre egongo zen. Orain Logan, Bestaldetik kenua alde batetik egin dio eta bestaldetik bidea zeukan Loganek. Kalitate izugarria daukan jokalaria da, buruz oso errazko jokatzen du eta baina eta berriz gainditzen du aurkaria, hor zaitasun izugarriak ditu. Nik zerbait gehiago espero nuen, Fischerengan eta Brodusengan, baina orain arte bakarrik erasoko joko hortan kanpotikan David Logan ikusten ari gara. Todorovic, txapela ipini diote. Jaurti. Eta Jaurti legezkoa izan da, esan dut uste, ikutu du gainera. Logan bestaldean, 38 segundu. Herbel. Eta utxartea berriro, bai. 6 puntura jarri. Bai, joan egin da partidutik momentu batean, 15 izan ditu, 15eko tartea aukidu. Tomas Patzesasek nahi zuen erritmo hontan jokatzea, eta nik uste dut hor amuari heldu diola Dominion Bilbao Basketek, ez zeukan beharrik, ez presarik ere ez, eta sosego gehiago behar du taldeak momentu hontan. Duran. Más nuestros errores que no sus aciertos. Tranquilos, no tenemos que ganar de 30, tenemos que hacer bien las cosas. Ellos no están en bonus, ¿vale? Javi, sacas tú. Axel, bloqueas, no, perdón. Sí, Axel, bloqueas de Scott, ¿vale? Abierto, Axel, ven. Alex, por si acaso. ¡Vamos! Vamos a jugar Chippy para Scott. ¡Vamos! Chippy, vamos, let's go! 34 segundu falta dira. Lehenengo zatia bukatzeko eta 6 puntura. 6 puntura ipini dira Vilniusekoak. Eta garbi Duranek esanak bai ba. Ez da hogeita hamar puntu zira lasai gurea egin. Bere lana bete, Zukera ipatu duzu lehenengo.
Bai, beharrik ez dago, ez? Eta, bueno, pixkanaka bere zenbakiak zuzendu ditu, ez? Bere unekoak hobetzen ari da. Eta Lietu Gorritas, eta, bueno, orain hor dauka zerbait hobetzeko 3,martika, baina hori hobetzen badu kontuz berriz ere. Salgado. 10 segundoko tartea dago, jabetza eta lehenengo zatia bukatzeko falta den denboraren artean. Nikolic, Salgadoren bila berri. 10. Hirukoa da, ez da sartu, Nikolicek errebotea bai, ondo, errebotean oso ondo Montenegroko jokalaria. Hirukoa izango da Fischerrena, ez, segundu bat, Salgado, laburtxo. Horrela bukatu daba, lehenengo zatia Miribilan, Dominion Bilbao Basketek 29 eta Lietuvos Ritasek 31. 8 puntuko tartea, Bilbotarren alde, egia esan, nagusi izan dira, garbi, lehenengo zati honetan. Juan, protagonista bat. Bueno, gurekin dakagu Tobias hori, ingeles ez zingo dugu galdera. Tobias, how do you evaluate this first half? You were winning by 14, but then they got close. Yeah, I think we started off good, running and playing as a team. Then we stopped a little, starting to get a little bit of doubts, in where we should go. And we got to make sure we play better defense in the second half so we can keep going with this lead. Okay, thank you very much. Bueno, entzun duzu, batez ere bigarren zatian defentsari begira lana hobetu beharko dutela. Hortxe ba, Borgen hitzak, 39 Dominion Bilbao Basketek, 31 Lietuvos Ritasek. Atzeen aldia orain. Arratsalde honetan ongi etorri da noi berriz ere Eurocup da. Eurocupen Miribilan gaude gaur, 29 ditu Bilbao Basket eta 31 Lietuvos Ritasek. Egia esan gaur beste modu batera ekin dio partiduari Bilbao Basketek eta hori gerrian dago. Batez ere Munbruk eman du eredua eta mendean hartuta dauka lehenengo zati honetan partidua. Bai, hala emate zuen, ez? Eta, bueno, abantaila txiki bat lortzen ari da markagailuan, egiari soinezkeo zapore gazigozo bat, ez? Izan du. Ikusita zenbateko abantaila izan duen, baina nahiko zuzen ari da kudeatzen partida eta espero ezagun, ez? Bide hortatik eramatea. Eta zer den, partiduan ondo sartzea Munbruk iruko sartu ditu jarraian. Bai, porzentai honak lortzen ari da 3,martikan, baina agian desoreka gehitxo ikusten ari naiz, ez? Biko jaurtiketetan zerbait gehiago egiteko aukera badauka, Dominion Bilbao Basketek, baina, bueno, 3,martikan hain errez ari da jokatzen, espero ezagun, ez? Porzentai horiek indikan gehiago hobetzea. Portzentaiak txarrak benetan Lietuvosekoenak. Harrigarriak zerbait zuzen dute, ez? Zuzendu dute azkeneko 4 minutu horietan, baino nire ikuspuntutik zerbait gehiago estutzen badu Bilbao Basketek bere defentsa Lietuvosek asko zuzitu behar du. Ez dakit Juan de la Vegak badaukan aukerarik entrenatzailearekin, Carles Duranekin. Oraindik ez, Asier, baina bueno, berala etorriko da gure gana eta bueno, zaube komentatu dituzuen datuen inguruan galdetuko dioguz. 3 gehiegi hartu ditu lehenengo zati honetan Bilbao Basketek, 18 guztira, eta 16 biko jaurtiketa, horren inguruan galdetuko diogu entrenatzaile kataluniarrari, berehala izango da gurekin. Heltzen ari da, baina horrenik ere zaleak eta gurtzen ari da. Carles Duran, autografo batzuk eta sinatzen. Bai, horretan gizona da egia esan, oso hurbileko persona da Carles Duran, beti dago prest bai medioentzat eta baita zaleentzat ere. Hori azpimarratzekoa da. Aurrera, Juan. Bai, gurekin dugu dagoeneko. Carles, directamente te quiero preguntar por un dato. La cantidad de triples lanzados, 18, 16 tiros de 2, no sé si esto estaba en el plan de inicio de partido o ha ido surgiendo. No, en el plan no, pero ellos al principio sobre todo están más preocupados de proteger la pintura, nos están dejando tirar y cuando estamos solos hay que tirar. Bueno, es una situación de su defensa, no es nada buscado. Vale, gracias y buena suerte para la segunda parte. Ez zela xerako plana entzun duzu, baizik eta utzi diete jaurtitzen eta alakoetan jaurti behar noski. Bai gero, ze datuei begiratuta, gain begiratua emanez, 19tik 7 hirukoetan, 16tik 8 bikoetan.
Bai, hala ere bere ondoriak izaten ditu, ez? Hiruko marratik hainbeste saiakera egiten badituzu eta desoreka izaten bada, biko eta hiruko jaurtiketetan normalean falta gutxi provokatzen dira. Bi jaurtiketa libre bakarrik egin ditu lehenengo 20 minututan Dominion Bilbao Basketek eta alderantziz, ez? Beste aldean 12 eta porzentai harrigarria 5 bakarrik sartzeko. Beste aldagelan hortxe hariko ziren, ez? Bere zenbaki oberenetan egon ezkero eta beste post jaurtiketa libre horiek sartu ezkero partiduan sartutan litzak eta nik uste dut hortikan joango direla argudioak alde batean eta bestean, ez? Hala ere partida zaila dauka horrendikan, 20 minutu ez da irabazita, fisiko aldetikan nahiko ondo ikusten dugu Lietu Gorritaz eta jokalari batzuko indikan azaldu gabe, ez? Dominion Bilbao Basketen espero ezagun azaltzea. Erik esate baterako. Ez du punturik sartu, baloi batek berriro ere ies egin dio, esku hartetik goitibera txikitu behar zuenean, ez da? Eta normalean baino minutu gutxiago jokatu ditu. Bai, Banfor ere ezer gutxi sartu da partidan, egia da 5 puntu lortu dituela, egitea lehenengo zati honetan. Borik ere bere lana betetzen ari da antolatzaile posizio hortan, ez dauka hainbesteko ohiturarik, nahiko zuzen ari da jokatzen, baino... Zeinek? Borik, Tobias Borik. Lehen atzeen aldian berriketa eukidugu eta hasi da bigarren zatia, barriketa eukidugu Tobias Boriren pronunziazioaren inguruan, ez da nola esaten den. Bori, deituko diogu, hala nahi baldin badu, bere izena da eta noski. Galdu egin dute, baloia hor Bilbao Basketekoek, Fischer, ez da sartu baloia. Ez da sartu, bakar-bakarrik egin izan du coast to coast eta ez du asmatu. Banfor, Bori bakar-bakarri dago, ez du jaurti nahi. Barruan dauka Erik. Baiet, zenbateko, eskatuz, buruz burukoa, ez. Falta, lapetaren falta. Eta berriro ere partiduan hasieran bezala gaude, ez da? Lapeta barruan, desgaste lana lehen aipatu du Juanek egiteko. Bai, lehen ondo irten zaio, ez? Hor Michael Erikek asko sufritzen du defensa honen aurka, oso jokalari arina da, baina zaitasuna ditu puntuak lortzeko, hemen sari txiki bat lortu du, bultzada egon delako albotikan, ea lortzen dituen, ez? Bere lehenengo puntuak, baina... Aurrenekoa ez du asmatu. Kale. Biko bat ere egin du lehen. Eta ura ere kale egin du lehenengo zatia. Ez da hau ere. Jendeak txalo, Jendeak txalo Eriki, ze ikusten du beharra baduela, bere jokoaren beharra baduela taldeak, eta Erikek gaur ez daukala. Orain arte behintzat jokurik bere eskuetan. Logan. Hori du aurrean. Saskiari begiratu. Jaurtita sartu ez. Banfor. Munbru irekita, bera bakarrik. Kristalean lagunduta ondo, Baloia azkenean hor eskubidurrekin egidura eman da. Bai, bazirudien justu txamar zebilela, ez? Neiko urruti hartu durako lehenengo urratxori, baino kalitatea handia dauka eta ondo bukatzeko aukera. Nik uste jendeak ere beldurra izaten duela, ze jauzi egingo ote duen Munbru. Hau bai, hau sartu egin du Gordonek. Ze gogoan daukat esate baterako Barsaren kontrako azken jokaldi hura, ez da? Orduan ere Goitibera oso elektriko zegoen partidua. Egun hartan Goitik, ez! Igerri egin diote, hortarako dago besteak beste lapeta. Logan. Bekaldean hor. Munbruk ikutu. Baina Igerrita daukate. Kontu zen Munbruen hirugarren falta pertsona. Eta Munbruk kontu eske, Bori. Nola, Boriri. Boriri. Lapeta. Orain Nikolis dauka gainean, Logan badoa, Erik katea zaio, azpikaldetik. Ondo, oso ondo oraingoan Lietu Gorritaz da kontuz, Kontuz. Berriro ere, baloia galdu, berriro ere mendira eta. Berriro ere 6 puntura. Eta zaleak txaloka, zaleek ere behar dute, bai, bakoitza bere lan, egin behar du hemen. Banfor eta Bori. Nikolic. Munbru.
Zazpi segundu. Buelta erdia Erikek, lehengoa, eta orain pasa eginda. Lehengo berbera zen hori, eta orain pasa eginda. Ez dio pertsonalik egin lapetak, Logan, defentsan ondo Bori. Berriro. Ia lurrean zela, eman dio, Drew Gordoni baloia. 10 segundu, ea ba. Fisher eta Banford. Fisherrek irukoa du, erditik ez da sartuko. Lapeta. Nundik etorri da lapeta. Ondo kargatu du, bai. Baina hori hobeto gorde behar du Erikek, ez? Bai, nik uste ez konfiantza zeukala, ez, beharentza zela errebote hori, baina akars nabarmena eta jota urpinago ikusten dugu, eta buru belarri sartu eta partidan, Lietu Gorritasek aukera ikusten du agintzeko marka. Munbru, orain bai, orain bakarri dago Erik, lapeta postean laguntzera joan delako. Eta hori Munbruk oso ondo egiten du, hor da jokaldia errepikatuta, kaldetik primeran ikusi du. Logan, Borg lurrean, jeiki da berriro. Irukoa da, ez da sartuko, errebotea Banforrek Munbruri eman dio. Munbru Loganen kontra, baita oraingoan ere. Eta utxartea noski, Patxesasek. Lietu Gorritasek eskatu behar. Tomas Patxesasek, hain zuzen. 45, Dominio Bilbao Basketek, 37, Lietu Gorritasek. Ukan Murtiak irabazi egin dio San Petersburgori. 83 eta 85. Eta Alba Berlin eta Kinkiren artekoa jokoan da azken 5 minututan 78. Alemaniakoek 87, Ivanovicen taldea. Hemen 45 Dominion Bilbao Basketek, Lietu Gosek 37. Baina hor dira Lituaniakoak. Bai, erasoko jokoan nahiko zuzen ari dira jokatzen, ez? Laur denontan, egia da, azkeneko biak katsoiek oso ondo aprobetxatu dituela Dominion Bilbao Basketek, lau eta utzeko partziala lortu ondoren, baina erasoan behin eta berriz ikusten ari dira, ez? Emateko errestasuna daukaten Lietu Gorritasek jokatzen. Bai, eta hau da gogoan geneukan partidua, Bai. ez lehenengo zatian egin dituzten bezain bat huts, hori etzen normala. Banford. Hau bai, bikoa da zapatzen zegoelako, baina barrura sartu da Danilo Nikolicek egindako jaurtiketa. 4 puntu daramatza orain arte Nikolicek. Zeini? 15, Munbru. Laugarrena. Gehiagi arriskatu du hor. Osketa hortan, besoak edo ditu. Kapitaina da, zalantzari gabe, honena bere taldean 18 puntu. Puntuei dagokienez urrengoa erbel dugu zazpirekin, beraz gaur bai, nabaritzen nahi dela bere ikusten. 12 puntu dituzte rankinean, valorazioan biek. Nikolic orain, Gordonen defensan. Gorputza, eskuak, hurbiltzen ari da Gordon, esku bakar batez, ondo posteatu dioz. Bai, zuen leku baino eraman du, ez? Hor Nikolicek nik uste dut zerbait gehiago eusteko aukera batzukala, baina arriskua dago falta pitatzeko eta atzerak egin du mugimendua eta oso ondo aprobetxatu du Drew Gordon. Hori, Banford! Ona, barrura azkenean, baina begira bostekoari, hori da antolatzen da gero. Lapornik, Banford, Nikolic eta Erik, lau beraz berriak, aurtengoak dira. Zain epitatu du hori. Jokalaria berak ala epaileak. Banforrena bigarrena da. Bai, Banforrena bigarrena da. Patxesasek ere ikusten du, ez? Kanpotikan behin eta berriz jokatzeko buruz eta Bilbao Basketen defensa zigortzeko aukera badaukala. Horrelako jokalari azkarrekin eta hortan ari da saiatzen behin eta berriz. Banforrek 7 puntu baino ez, orain arte, esan du Juanek, Manburuk 18, 7 ditu Erbelek. Eta gero 4 Nikolicek. Eta diferentzia 6 puntukoa berriro. Lapornik, Banford, oso hau Erik, ez da.
Ala ere, begira, Neoni despistatu nago. Talde lagunak ez dakit, baina Erik oso urrun atzean gelditu zaio. Nikolic ere bidean bestalderantza joan da, baina aurkitu du jaurtiketa eta garrantzitsuena, 2 puntuak egin ditu hor. Oin ez dago Munbru, kantxan gainean eta gian erasoko ardurak Banforrek hartu beharko dituzte. Logan, txarra pasea. Banforrek, personala garbia da hori! Baina nola ba! Banforri ebatu egin diote, heldu egin diote. Azkeneko jugada ezen, ez? Hemendikan ala emate zuen. Baina faltarik ere ez du adieraz. Badakit. Baina, nabarmena izan da, gero? Edena egin dute gaizki epaileek. Gero ez dakite alboko mara ere zapaldu duen. Hemen ikusiko dugu hobeto. Hor, heldu egin dio lehenengo. Garbi. Eta gero bestaldean ere, behin adirazita, bazen ere, kirolol gabetasun falta. Bai. Nahita eginiko falta izan da Borgena. Baloietik urrun, Jodi Ologani, baina hori ere, falta normala. Baian jakitun aurreko jokaldian utxe egin duten. Bai, baina hain garbirik. 51 eta 45. Kasu honetan, Vilniuseko taldearen mesedetan izan dira. Edo izan da, erabakia. Zedigarren apaizen, bai, buski, personala. Bori! Banfor eta Lapornik eta gero Nikolic eta Erik. Talde honekin jarraitu nahi du Carles Uranek. Oso rotazio zalea da, hori egia da, Minutuak banatzearen aldekoa da Carles Uranek. Lapornik, kanpoan da Nikolic, irukoa da jaurtik eta barruda! Iru, Nikolic! Danilo Nikolic! Zazpi puntu. Goitik? Ez. Eta pertsonala. Bai. Armailetatik egia esan. 16 falta da Aramantza Bilbaosketek, hauze izan da. Utuen herren bederatzigarrena alde galanta. Barro horretan. Bi bitartean aldaketa bikoitza, pibota eta antolatzailea, Iban Buba eta Javi Salgado. Gantxak. Horrekatuago ematen du talde honek orain, ez? Bai. Lehen egon den hori oso gaztea eta etorri berriak. Bueno, agian entrenamentutan eta saio guztietan probatzen dituen bostekoak dira, ez? Carles Duranek ere badaki, hala ere, esan berdegu berriz ere 9 punturen aldea lortu duela. Bosteko honekin, arnasaldi txiki bat berriz ere dominio besketentzako. Eta, bueno, agian hau da momentua, ez? Guain zuzen jokatzeko, konzentrazioa mantentzeko eta aldea pixkanaka areagotzeko. Gabu, Soleoan dauka mina eta irula basterako baja izango da. Horregatik orain Salgado esate baterako jokatzen. Hori eta Salgado dira. Sergio Llorentek, orain arte ez minutu bat bera ere jokatu. Ez du debuta egin, esan nahi du. Banforrek bai. Eta Josanek berriro arrazoia. Mugru, eseri eginda, 4 personal dituelako, eta orduan erantzukizuna aurrekaldean beste norbaitek hartu da, eta Banforrek esan du, nei, tokatuko zaidak. Noski baietz, bere ardura da, esan berdego gainaz Nikolicek ere lan bikaina bete duela, erasoko joko hortan, laguntza izugarria. Lortu ditu gainaz hor 7 puntu eta 4 errebote, eta horregatik ez, txalo zaparra da, beharentzat, aldaketan da. Logan. Buba borrokan. Herbelen falta azkenen. Barkatu Bubaren falta azkenen. Birritan kargatu ulertu ezina. Dudaitisek, bai, balori gabe, antza falta egin dio. Obeintzat bultzada galante eman dio, eta gero ja behin baloiarekin posteatzen ari zela ere ondo kargatu du, baina falta Bubari. Eta zori bakarrik, ez? Besoa ulkondua jarri hor zinturrean. Bigarrena du Bubak. Eta hasi dira, jaurtiketa libreetan apurua gehiago asmatzen, ez da? Lituaniakoak. Ba, ez ziren zenbaki normalak, lehenengo zatiak lortutakoak, ez? Hor, amaritikan 5 bakarri sartzea, porzentai hori etzen zuzena. Herbel eta Salgado. Diferentzia 10 puntukoa da. Banfor, ea ba. Buba laguntzera.
Ez, jaurtiketa egin bai, baina asmatu ez oraingoan Banforrek, Logan defendatu beharko du, jarraia. Eta azkar jokatu zorain. Ondo, Loganek saskibaloia erraz ikusten du, bere ala ikusten du. Irakurketa azkarra, behin eta berri saiatzen ari da, blokeo zuzen horietan hor goikaldean, bieta bateko egitea. Ea, pase bat banatzen duen, eta bere eskuetatik irteten den baloia, baina neko ondo ikusten du saskibaloia, bai. Salgadok iruko alegina egin da asmatu ez. Iruko hiru jorti ditu gaur Javi Salgadok, Santutxukoak eta ez du bat bera ere asmatu. Bi behartuta egin ditu. Erasoan, oraingoan bai. Udaitizi. Eta punturik gabe dago, Salgadok. Eta onartu du, Lituaniarrak Udaitizek onartu du falta. Fischer kantxara, Logan deskantzu hartzera, atxeden hartzera. Lapornik ere bostekoan da orain. Eta Erik, gaur Erik. Apenas ikusi dugu da Todorovic ere, ez? Baina Todorovicen lana lehenengo zatian nahiko zuzen izan da. Esan nahi dute, Albaren kontra esaterako, azerako bostekoan egon zen da lehenengo laurdenean gogoan daukat jokalari erabakigarria. Horreztu jarte besoan eman, Erbeli. Salgado, 5 segundu. Barrura, Buba. Ona. Indartzu, Bai. Kristalaren kontra. Maixua, Javi Salgado, ze ondo, antolatu den azken segundoa. Hori izaten da askotan defentsan zailena, ez da 20 segundu defentsan iraun. Eta gero azkenean ezin. Salgado eta Banford. Fischer, Salgadoren kontra. Lapornik. Berak jokaldia. Kanpoan da Salgado. Eta Laporniken eskueta da berriro. Banford. Lapornikek, ez da hau ere, errebotea Bubak. Udaitiz. Lan bikaina garetzen ari da, Buba. Lan iluna, baina azpimarratzekoa. Bai, aipatu genuen joan den astean ere faltan bota zuela taldeak, ez da? Korrazarraren lana baina noski, belauna minuta baldin badauka, ba... Eta Banford, atzeen hartzera, 12ko balorazioaz da 12 puntu eginda. Lautik 3 bikoetan. Herbel. Begira da, Bai, Epaileari begira da. ez alda ez erregon, galdezka. Salgado, Buba du laguntzen. Herbel kanpokaldean, irukoa! Euskorruta zegoen seguru erik Herbel aurreko jokaldiarekin. Asarretuta, ez da? Zer bestela, egiten ditu, Egiten ditu. Iruti bat sartu du gaur. Arku kanpokaldetik. Fischerren bila Todorovic orain. Kanpokaldean jokatuz Fischer, Herbelekin gelditu da. Irukoa egin dio, eta sartu. Eta sartu Fischerrek bere muturra aurrean. Garbi erdikaldetik egindakoa. Hau bai da, ez? Lietu borritaz, oiko lietu borritaz. Joko honekin min asko egiteko gaitasuna ditu eta bere etxean horrela jokatzen badu oso aurkari zaila bihurtuko da. Salgado. Ikusten zagun norena den. Herbelena. Herbelen falta bultzada manduela. Elzitarrak. Ez du inork ulertzen. Epaiak oso argi zuen, Lengo begiratuaren erantzuna alda hori. Ba, baliteke, bai. Oldarko hori da. Pastusiak, koloniarra. Ba, 5 puntura daude. Eta partziala, 3. laurden honetan, Ritasen aldekoa da. 23 eta 20. Udaitisek ditu. Jaurtik eta libreak eta asmatu egin du.
Eta Monbruk keinu bat egin die pailari begiratzeko markagailuari zenbat koloretxo dauden alde batean eta zenbat bestean. Eta egia esan aldea nabarmena da. Askoz falta gehiago adierazten dizkio Bilbao Basketek. Biak sartu ditu, 32 segundu. Hirugarren laurdena bukatzeko eta 3 puntura hemen dira berriro ere Lietuvos Ritasekoak. Ez dagoela sekula partidu errazik eta ekin egin beharra dagoela. Lapornik eta Salgado. Azkar joan beharko du. Bestaldera, Radus dauka atzekalde. Lapornik aurkitu du. Buba posteatzen. Gogo. Falta Berriro esango nuke ikutu egin diotela. Eta partidua berdintzeko aukera dauka orain Lietuvos Ritasek. Kanpokaldean, azkenean Fischerri iritsiko zaio. Salgadoren kontra Fischer. Eta baloia beltza da. Eta hor ere. 8-10. Eta hor ere. Asko hortzen ari da partida, baino aurre egin behar dio Bilbao Basketek, ez? Etxean jokatzen ari da. Zalen butza bai hemen izango du eta errezegi ari da jokatzen laurden hau Lietuvos Ritas eta gogortasun gehiago eskatu bertzaio, ez? Talde betzari. Salgado. Herbel. Ez zegoen demorarik horrela bukatu da laurdena. 59 dominio Bilbao Basketek, 56 Lietuvos Ritasek eta txistuak epaile. Hemen 59 barkatu. Dominio Bilbao Basketek, 59, 56 Lietuvos Ritasek. Hinkik irabazi egin dio Alba Berlini 102 eta 72 egurra 30 goiti. Ivanovitzen taldea Txedebita garaipena lortu du, baita Ukan Murtziak ere, Ulmek eta Nisnik ere gaur garaipenak lortu dituzte. Baina guri, inporta diguna guretza garrantzitsua dena hemen dago Miribila. Eta, Josean, ez dut alarri berriro, 15 goitik egon dira, Bilbotarrak. Bai, baina hain gogortasun gehiago ipini du kantxan gainean, ez? Bere defensan Lietuvos Ritasek eta zaitasun gehiago ditu Dominio Bilbao Basketek, ez? Azpimarratzeko Cory Fischerren lana, 3. laurden hontan, 10 puntu daramatza baino 9 egin ditu 3. laurden hontan. Logan ere 14 dago. Peñi eta berri zigortzen buruz, ez? Antolatzailearen defensa, etekin izugarria lortzen ari da eta talde moduan hau gehiago gustatzen ari zait, ez? Lietuvos Ritas bigarren zatiko hau lehenengoa baino, eta... Entzun orain. Miribilako zaleak ere konturatu dira, animoak eman beharra dutela, ze partidua gaurkoa garrantzitsua da oso, eta nik uste orain arte mundu guztia pentsatu duela Bilbao Basketek irabazi egingo zuela, baina argi, 3 puntura dago, jokaldi batera dago orain. Vilniuseko taldea. Eta ordairukoa ez. Errebotea zuria da, Gordon eta Logan. Berriro beste 14 segundu izango dituzte. Todorovic atzean utzi du Loganek. Ondo, Lapornik baloia ikutu 4 segundu pasa. Izango ditu erasoa burutzeko Lietuvos Ritasek, ea ba. Zebeti, esaten da, ez da? Horrelakoak defentsatik hasi behar dago. Hor da, Radus, jaurti egingo du irukoa. Sartu ez, errebotea. Zapaldu egin duela, Lapetak zapaldu egin duela. Baina Bubak ere konzentrazioa apur gehiago behar du, Hor, baloia galdutzaten manda zeukan da, baloia biziri zegoen oraindik. Uste zuen luzegi jongo zala errebote hori, baina baloiaren bila. Jarraitu beharra dago beti. Salgado eta Lapornik, ea ba. Orain erasoan, txaloak, Miribilako zaleek. Logan du defentsan Lapornikek. Buba eta Salgado. Barruan Buba zain. Todorovitzen eskuetara iritsi da. Eta gero zabaldu egin du. Ez dakit, Gero zapaldu baloia Lapornikek. Ukitu horretik ez du zapaldu. Hala ere jokaldi da, hasieratik lugera erami. Oso nazia. Gogoan izan Munbru eserita dagoela, 4 personal egin dituelako. 9 minutu partidua bukatzeko. Rastan Radus. Aldi baterako fitxatutako jokalaria da. Ez da denboraldi guztirako kontratuaz. Hirukoa da berriro. Ez da hau ere. Errebotea Lapornikek. Hola. Burua juna intzaio nabarmen. Jedraiti,
Oso ondo Lapurnik, 2 segundoz egon da Lapurnik bultzatzen, Giedraitis. Oso nabarmen esan. Bai, arauak aldatu egin direla. Eta mesederak. Hau Arauzarrekin ere, uste. Bai, etzeko nakerarik, baloi horren bila joateko eta bainitza berriz, kontaktoren bila gerritikan desorekatzeko zorian. Baina sarre dago bere buruarekin, baina Zer egin diandik? merezita. Pitatu diote falta bai. Oso, motza, laburra. Aipatzekoa eta gora aipatzekoa zalen txaloa. Eta bigarrena bai. Laugoitik, Bilbao Basket. Todorovic baloia jokoan ipintzeko pres. Kirolez kontrako izan delako noski. Salgadori baloia eskuetan. Eta Fischer defentsan. Ea ba! Gogoan izan tabu ez dagoela. Lesionatuta dagoela eta lesionatuta gongo dela hilabeterak. Ara, barruan, Arbi. Hori da Salgado. Asistentzia emalea. Bai, defensako lanean zailtasuna ditu, baina eta berriz zigortzen ari da, Fischer bere defentsa, baino erasoan trebezia izugarria erakusten duen jokalari da. Lapurnik en kontra. Lortu du, Bai, baina Todorovic. Irakurketa ona, Javi Salgadorena. Berriro. Berriz ere, pase luzea, kontrarasoa. Lo harrapatu ditu. Zaitasuna ditu, atzerako bidean ditu Gorritasek eta hor bai abantaila lortzeko aukera badaukala dominio Bilbao. Horba, 3 puntuko jokaldia burutu du orain Bilbao Basketek, 75 eta 58. Arnasa apurua behar du Bilbao Basketek, gaurko garaipena garrantzitsua delako oso. Fischer. Ondo, oraingoan ondo, burua berandu iritsi da. Oso irten da zegoen, ez da? Bizkarra oso erraz harrapatu dio, Drew Gordonek keinu bat egin ondoren atzerako atea iriki dio. Kuba eta Lapurnik. 10 segundu oraindik. Kuba. Gogor posteatzera hor. Udaitisen kontra. Lastima. Gustatu egite zaio. Laugarren, Nik uste Bubari gustatu egite zaio. Kontaktua? Bai, borrokalaria da. Bia ere. Bila joaten da. Batzuk aldala, ez da? Baina berari gustatu egite zaio. Bizkarrez, hori ere jokoa da. Ondo jokatu du, Aurkitu arte bere momentua jortiketa egiteko. Eta baina ere, denbora behar du. Raka konta ipini, eta jaurtiketak egiteko. Hor kamisetan ikusten ari zarete, Dominion, bihar aurreratuko dute, Bilbao Basketekoek, retabet, junto, izango dela hemendik aurrera. Babesle nagusia, eta gaina urte askotarako babesletza, zazpidat urte bai, 3 milioi, beraz, oreka ekonomikoa karriko dio Bilbao Basket. Behar du. Bigarrena bai, Bubak, 76 eta 60. Bakar-bakarrik zegoen Logan, eta sartu egin du, 63 garrana. Dena den, hemengo markagailuan, bai, gaizki dago. Bai. Baina gaizki dago erabat. Hori ez ziote gehitu. Eta aldietu ere 60 dago, baina Bai. dira. Ez da mugitu. Herbel, laburra oso, baina jokalarientzat... Bezerosoa. Bai. Hemen ere aulkian aztoratuta daude. Dietu oseko aulkian aztoratuta. Guztiz, 3 puntu horiek batu ez dizkietelako euren talderi. Ez dira jabetzen bestaldean ere puntu bat falta zaiela. 66 eta 63 da, Mark. Bai, hori da. Konturatu dira epailak eta batoz anabasa konpontzen. Bai, baina jokalariek hemengoa bakarrik ikusten duten noski. Etxean zaudeten guztiok, hemen daukazue, gure rotulazioa da, ETV-ko rotulazioa da. Eta zuzena, ETV-koa da, kasu honetan. Baina esan nahi dut, jokalaria baldin bazara,
erlojuari begiratu, markagailuari begiratu, eta bosteko diferentzia ikusi ez gero, beste modu batera jokatzen. Bai, noski bai, etzal izaten da, ez? Azkarrago edo kontrolpean uste du Bilbao Basketek daukala partida, baina ez da hori horrela. Eta hain ikuste eta direla, ez? Pixkanak atzuten. Aksa begiratzen. Epailek argi dute, ez? Dituboseko eskatzen zuten 75 eta 73. Ez, 76 eta 73. Seguro? Bai. Hauek puntu bate lapurtu balda dute, jardungo dira, horretan. Ala eta guztiz ere zute konpuntu, horretan. Ez horregatik, 75 eta 60 oraindik. Hori da Blanco, hain zuzen ere. Bai, Alberto Blanco. Garai baten Obradoiroko kirol zuzendare izanikoa, Unikajan ere ematute mandoren entratzailea. Nikolarekin iritsi zen Dietubos ritara, Binusera. Eta, bueno, Nikola botatzuten. Berari esan egin zioten gelditzeko. Hori da, eta antza, gustora dabil, Lituanian. Esan digu, Lituanian saskiolea dela nagusi, kirol nagusia. Leku guztietan, taberna guztietan, katetxeetan une oro hainbat pantaila dituzela eskolei partiduekin, eta horrek asko betetzen duela bera, eta tira, gustora dabilela Lituania aldean. Hotza ez duela horren gustuko, baina tira. Baina lana badu, eta gustuko lana. Bai, konpaitzatzen. Ez da gutxi gaur egun. Eta esan digunagatik bertan ere, ditugu zen gustora daude bere lanarekin, eta baliteke urte gehiago bertan ere. Bai, hori ere baloratua sentitzea, ez da? Bai. Bueno, eta behintzat konpondu dute hori, orain ikusten ez duguna da kronometroa. 6:51 falta dira. 6:51 falta dira partidua bukatzeko. Eta 15 segunduko jabetza. Markagailua bai, ipini dute, 76 eta 73, baina orain erlojua falta. Ez egingo dute, horrela egonarren jokatzen jarraitu, epaileek? Ba, igual guztai edo saski gaineko erlojuetan hor bai ikus daiteke kronoa, laurden amaiera bitarteko kronoa, 6 minutu eta 51 segundu geratzen dira, eta bueno, horri heldu beharko diote, horrea jarraitzeko. Arazo gehitxo, ez? Duranek... Bai, baina lehenengo partiduan ere egon ziren. Horregatik. Bai. Eratzen dut. Baina gauza bada, partida hasieran izatea, eta beste bat, oine... Partida erabakitzar dagoenean, Italiak oztu daitezke. Bai, ez da mesedegarri hau. Ez da mesedegarri, ez jokoarentzat, orain bai. Jokalarientzat, eta ez da zaleentzat ere, etxean zaudetenontzat ere, ez noski. Hor da 6:51, ondo, behingoz. 76 eta 73. Balekoa dela, epaileak ere konforme. Epaile nagusia gaur Milo Gotxe Jovkic da Serbiarra. Ea bai, behar du jendeak orain berotu, behar du jendeak txalo egin, ze jokaldi bakar batera dago Lietu burritaz. Fischer, Gordon, 4 segundu, Herbelen kontra, 2 segundu, buelta erdia, eta barrura azken segunduan, ondo egindako. Hori nahizun behar, nahizun bukatu nola da. Puntu bakar batera, 76 eta 75, 6 terdi falta diren. Eta orain erasoan asmatu egin behar. Buba, Gordonen kontra Buba. Ondo, Garbia. Eta azkenean baloia, Lietu bosentzat, aurretik ipintzeko moduan dira. Gogoan izan partidua horrelaxe hasi dutela, utz eta bostekoarekin. Eta Munbru urduri, aulkia. Bai, 6 minutu falta dira oraindik. Todorovic defensa. Buelta erdia, eta sartu, lehen ere alakotxea egin dio. Lehen ere Jomantasek alakotxea egin dio. Aurretik ipini da, Jaun Andreok Lietu Gorritaz, 76 eta 77. Utxartea, kantxa.
Erne, argi behar du Bilbao Basketek. 76-77 galtzen ari dira momentu honetan beltzak. Eta Carles Duranek aldaketak egin ditu. Bori, Banford, Todorovic, Herbel eta Erik, orain bostekoan. Baina puntu bat behetik da Bilbao Basket, ordokazue 5:59 falta denean, norgehiago kabukotzek. Bori, Fischer du defentzan, baloia gorantza. Eta Miribilako zaleak Txaloz. Banford. Todorovic. Kenua, bestaldean da. Hori harrikada. Hori harrikada. Bai, esku batekin nahi zuen egin eta ezkerraldetikan irten zaio, ez, pase hori. Todorovicek ez zuen, ez, hori egin nahi, baina azken momentua, ez, baloi hori gatzeko. Logan eta Gordon. Logan berriz ere barruraino. Dotorea, Ze ritmo aldaketa dokan. Kristalean lagundu eta 3koa da orain diferentzia. Bori. Herbel irekita. 3koa du Herbelek. Hau bai. Axel Herbel. 10. puntua du Belgikakoak. Eta azkenean beteranoak, beteranoak laguntza ematera. Ez dela txapela, pertsonala dela eta 2 jaurtiketa izango dituela hor. Zenterrak, Gudaitisek, Vilniuseko taldeko jokalari handiak. Egun txarra, darama gaur Erikek. Gudaitisek berriz 11 puntu egin ditu. 19 dauzka Loganek batez ere kanpotik eta barneraketak eginez. Eta Gudaitisek noski, Arturas Gudaitis lituaniarrak barruko jokoak. Baina bai, sinestuta daude partidu irabazi dezaketela eta irazteko moduan daude egiaz. Bai, eta momentu hontan ikusten ari gera, ez? Kalitate izugarria daukatela erasoko joko hortan, kanpokaldetikan Lidugorritaseko jokalariak, eta behin eta berriz ari dira jokatzen, ez? Barrukaldea eta hori ez dute lortzen, jaurtik eta errez baten bila, horrek handiarekin ari da jokatzen Lidugorritas. Gudaitisek utz egin duen lehenengo jaurtik eta librea da hau, 6-5 gaurko partiduan. Bigarrena bai, beraz goitik dira oraindik ere Lietugo Osritasekoak. Hori baloia gorantzera manez. Irekita, Mumbrú eta Herbel. Banford. Eriken lana. Mumbrú 3koa. Ez. Labur, motz, eta errebotera gainera inorrez. Gordonek errebotea oso garbi hartu du. Eta orain erasoan dira berriro ere Lituaniakoak. Fischer. Kanpoko jaurtiketa da. Ez da hau ere errebotea Banford. Bori. Herbel. Eta barruan Erik. Ea ba. Ondo Erik. Eta azkar jokatu dute transizio hontan, aurra rapatuta zeukan Erikek eta ondo bukatzeko aukera izan du. Bat goitik Bilbao Basket. Beroa. Partidu amaiera, Gordon 3koa da. Ez, harrikada. Esko bigunak ez da. Oso bigunak, bai. Alde mazten du bai. Egia da, hor atzekaldean zeukala Gudaitis. Baloia atzeko zorian, Erikek eskua sartu duelako. Banford. Alde batetik, bestetik. Eriken bila goitik. Bai. Horrez du barkatzen. Eta atzekaldeko indarra eskatu zorain Carles Duran. Atzekaldean dagoela partidua. Defentsan. Ea ba. Gudaitis. Ondor. Lapurtu Gorik, Herbel albo batean. Iritsi da. Mumbruen eskuetara, ondo. Hau da Mumbrú. Utzartea patxezaz. Baina oso ondo Mumbrú, Ze patxada, keinua egin, barruan zegoen oraindik Erik. Erikek behar zuen, ez? Aukeraren bat hor bere lekuan jokatzeko, eta badirudi azken momentuan beharekin jokatzeko aukera izan dutela. Horba, Erikek 8 puntu orain, berak aldatu du partidua. Patxezaz dantza dira. Leg this to us! Make a fucking foul! Foul on sideline!
You will make a foul! Calm down, it's our game. It's our game, be patient. Now to down. We attack them. Was good shot, okay. Just off the shot. Hey, sprint back. We don't need the pressure. From the half-court line, we set the defense, okay? Let's go. Let's go! Nik ulertu dio dana behintzat, egin faltak, ez? Beste hizkuntza Ze purrusta da, gogorragoan esan da, baina egin faltak. Jeitsi atzera, ez dago presionatu beharri goian, ez? Nik oiek ulertu dizkio dintzat. Jokalariek ere batzutan pazientzia behar dute bai esateko. Bai, baina, bueno, entrenatzaileak ikusten du, ez? Kanpokaldetikan zertan ari diran eta nik uste dut hor arrazoia zeukala, ez? Atxesan. Radusek eramango du baloia gora. Banford dauka zain. Giedraitis baloi bila, Mumbrú bere atzetik. Nola, hor ez dagoela. Logan eta Herbel. Ez dago faltarik, ez erasoan ez da. Nun zegoen? Zirkuluaren kanpoan o... Baina nik uste niko zuzen egin duela jortiketa eta hor kontaktuaren bila joan da Herbel eta ez da ezer gertatu. Bat goitik dominion Bilbao Basket. Bori. Mumbrú posteatzera. Hor bai, falta nabarmena. Eta Kirolez kontrakoa noiz, ez? Esaten du Mumbrú. Nik uste dut hori pitatzeko ez dela, Kirolez kontrakoa, baina hain nabarmena izan da. Horregatik ari deskatzen hori Mumbrú. Hor. Bai, bi bider eman dio, gero, besoarekin. Mumbruk ere azpitikan gogora, txatio beso. 75 eta 74, biterdi partidua bukatzeko. Borik ipiniko du baloia jokoan. Mumbrú bila. Jaso du. Banforri eman dio. Giedraitis dauka Banforrek atzetik. Hirukoa da! Ez. Oso luze. Irten denetik, esutatik irten zaionetik konturatu gara ez. Eta orain, Logan. Bai, jokaldi bakar batean dago partidua. Hemen, egin behar da lana bane. Gorputza atzera. Errebotearen bila. Bai, nagusi dira, beak ikusten dute, fisiko aldetik asko zebeto iritsi direla partidaren bukaerara eta horregatik ari dira, ez behin eta berriz kargatzen eraso berrebote. Eta Herbel eriki jarraitzeko esanez, hor dagoela lana. Barrukaldeko errebotean orain. Aipatu dugu lehen, erreboteen tatua oso garrantzitsua izan daitekeela. Berdintasun izugarria ikusten ari gara, arlo hortan, baina hala ere agian momentu hontan, ez? Asko zehobeto ikusten ari gara Lietu Gorritan. Ondo erik, oso ondo erik. Bera da, partidu aldatu duena. Herbelek ez du jaurti nahi. Mumbruk, ez. Egiteko sistema. Lantzeko jokaldia. Bonusean sartuta dago, Lietu Goz. Eta horregatik, ez? Patxada gehiago. Eskatu bertzaio taldeari erasoan. Bakori Fischer, kantxara. Giedraitisen ordez. Ez da aurkari goxoa, Fischer. Ez. Baina, bueno, bintzate sentimetroa galdu ditu aldaketan egin. Ditu. Mumbrú eta Banford. 5 segundu. Herbel. Hirukoa da, ez. Eta errebotea Fischerrek. Bate terdi, puntu bakarreko partidua. Fischer, era bakarrik. Ez da sartuko. Errebotea zuria, Fischer berriro. Eta kanpora, 10 segundu. Logan, keinua. Hirukoa du Fischerrek. Ez da hau ere, Erikek errebotea. Aurkitu du Bori. Urduritasun nabaritzen dan kantxa gainean, alde batean eta bestean. Bai noski baita zaleek ere. Eraso bat behar du orain. Bori. Loganen falta Banforden gainean. Mila hortik eta izango ditu Banfordek. Banford seguru da, normalean. Bilbao Basketek beralde du bi falta, baina ez dituela egin laurden honetan, beraz. Baditu batzuk, ni falta, beste bi erretzeko, eta horrek moteldu egin dezake dituen erren erasoaldi. Azken minutuan gaude.
Banford. Erioa, Ahí. Badazta ere Baita Munburuk bigarren ezin du egin, 5. falta. Oraindik bi falta erretzeko aukera badauka, ez? Domini Bilbasketek. Logan Boriren kontra, Fischer. Logan berriz ere, jaurti egingo du ez. Ondo Erikek ikutu. Logan, Fischer berriro, Boriren aurka. Gordon etorrita, Hor Herbel atzean gelditu da. Atzean gelditu da Herbel. Puntu bakarreko partidua berriro. 35 segundu. 15 segundu izango dira diferentzia. Banford. Txapela ipini diote, Eta baloia? Bilbao Basketentzat. Falta eskatzen zuen Banfordek, utxartea gantza, Durantek eskatuta. Gehiegi behartu du jokaldea, barnekalde hortan lotura nahi zuen aurkitu, ez? Erikekin eta itxi egin diote aukera hori. Eta hor nahastu egin da, hala ere, ez du galdu baloia eta 6 segundu hauek garrantzi hondikoak, ez? Saskirak eta lortzeko. Ea zer proposatzen duen oain Carles Duran. Hor da. Txuraz bazeukan Erik, Hor, hemendik ikusita, noski. Hemendik bai. Hemendik ikusita, noski. Esan nahi dut hemendik ikusita guk eserita. Entzun dezagon, Carles Duran. Hor pasatu. Va a pasar Alex. ¿Vale? Vamos con Axel. Pase de seguridad. Vamos con Tobias. Safety, Axel, you're safe. Con Scott. Con Tobias y con Mike, ¿vale? Scott, big for Tobias, ¿vale? Sí, Scott, big for Mike, ¿vale? Sí, Axel, vienes aquí, ¿vale? ¡Vamos, tíos! ¿Vale? ¡Va, tío! ¡Tobias! Pass, it's only 5 seconds. We pass. Munbrurentzat erantzun dizuna. Arruelatxe ikusteko aukerarik ez dugu izan. Eta 6 segundu. Munbruk ondoko marratik ipiniko du baloia jokoan. jokaldi izkutua. Banfordrentzat, izan liteke. Ea ba. Lehenengo baloia lagunari eman behar, noski. Erik. Hor da Banford, irukoa da. Ez da sartuko. Eta errebotea zuria. Eta segundu dana dituzte, partidu irazteko baloia du Loganik. Falta nahi eta eginikoa, hirugarrena. Bilbao Basketen hirugarrena. Ez dago jaurtiketarik, noski. 6 segundu oraindik. Badute beste bat egiteko, goratu, Bilbao Basketekoek. Eta eutxartean noski Patxesasek. Erasoa antolatzeko orain Patxesasek. 6 segundu eta jabetza zuria da. Jabetza Arritasekoena. Nik uste dut baloia barruan jarri ondoren faltaren bila joango dela, ez? Bada espadarea, espaldi badu lapurtzen Carles Duran taldeak baloi hori. I want it. Arturas. Drew. David. Rokas. And Corey. Good. I want this situation. Rokas cut. Drew. Cut on the post. But Arturas did the pick like here. And David. Back pick and pop out. Okay, David. Back pick for Arturas. Drew, you use the punt. You use Arturas. Ask for the ball. If it's pass, we must. 6 segundu. Partidua bukatzeko eta norgehiagoka dago jokoan, garaipena dago jokoan. Ilalabiztikoa ez da, baina oso garrantzitsua bai. Dietu Osritasek ez du partidu bat bera irabazi. Orain arte Eurokapen, Bilbao Basketek lehenengoa galdu egin zuen etxea. Ea ba. Eta jokaldianek esango nuke Gudaitizentzat. Logan eta Gudaitizen artean hartuko dutela erantzun dizun. Banford Loganekin. Gudaitizekin dago Erik. Gordon dauka Herbelek eta zain dago Munbru. Gordonentzat.
Txapela balekoa, ikaragarria. Txapela galanta. Kirolkotasun falta. Nola dagoen, Erik, nola dagoen. Hau bai hau. Ikusgarria Asteko Erik jokaldia. egin duena. Ia partida guztian zehar desagertuta eta azkeneko minutuak zoragarriak. Eta zutik miribila, zutara egin dugu. Wow. Bai, gorak azetorre honen indikan badoia. Edarra. Ikusgarria. Eta askatu du barrua Erikek, Beira. Entzun. Kantuan. Behenik ez da maitu hau, Erik kantuan zaleak Mumbruri gero kirolez kontrako egin diote jaurtiketak. Batez. Pentsatzeko da Lietugusek falta ingo duela Baloia jokoan jarri bezen gazte. Bigarrena bai. 2 puntuko partidua. Txartea Duranek. Aldatu dira gauzak. Aldatu dira nabarmen. Orain, bigoiti dago Bilbao Basket, hori garrantzitsua da oso, baina gainera jabetza dauka. Carlos Duran. Alex. Aquí no. No. Arriba. Sí. Aunque sea tiempo, vale. Mike. Axel. Tobias. Scott. ¿Vale? Tobias. Mike. ¿Vale? Sí. Axel, cuando empieza esto, ven tú aquí. ¿Quieres que se la pasa a Mike? O a Mike o Ok, Mike. Scott. Mike, try. Touch the ball. Si no, quieres la bola al feo, ¿sabes? Axel. Como tú veas, una duda. Vale, Axel, ven aquí. Mira al Axel también. Vale. Ari dira. Epaileak ze baloia jokoan ipinita zer falta egingo du normalean. Bai, baina norbait ikusten badu erlojua martxan jarriko da, eta hori behar du. Eta, bueno, badirudi pase luze baten bila, edo hori nahi dute Erikekin. Erik! Wow! Ederra. Hau da, partidua bukatzeko modua. Hau da, ikusgarri bukatu da gaur norgehiagoka hemen miribilan. Zorionak! Bilbao Basketi, Dominio Bilbao Basketi, Eurocupeko lehenengo partidua irabazi duelako jakina, baina nola kostata gero, Gorriak ikusi ditu Bilbao Basketek, baina entzun. Erik kantuan. Erik kantuan danak hemen zaleak, bera da protagonista nagusia gaur. Apenas jokatu duen ondo, baina azken 5 minutuetan ipini du jokoan Carlos Duranek, eta norgehiagokari buelta eman dio. Bilbao Basketek Mumbrú partidu haseran, Erik partidu bukaeran gaurko protagonistak. 19 puntu kapitainak, baina erabakigarriena txapelagatik eta gero bikoagatik Erik. Bai, así es, protagonista daukat alboan. Alex Mumbrú, bueno, felicidades por esta victoria. ¿Cómo lo habéis vivido desde dentro? Pues, se ha ido para adentro y bueno, Erik ha puesto un tapón. Al final, muchos nervios. Llevamos así 2 partidos jugándonos la final y necesitamos ganar una para creer. Estamos haciendo las cosas bien y bueno, a seguir. Un partido de mucho sub y baja, ¿no? Habéis empezado bastante bien, acertando mucho, todo especialmente ese triple. Parecía que podía ser un partido relajado, pero ellos han venido con fuerza. No, Lietuvos tiene un gran equipo, vienen de competir muy bien contra Zalgiris, de equipo de Euroliga. Tiene muy buen equipo y yo creo que hemos estado muy bien, sobre todo al final, que hemos estado tranquilos, sin nervios y hemos sabido al final cerrar el partido. ¿Cómo es el básquet, no, Erik? Que había tenido Erik, que un día un poquito aciago, no le salen las cosas y ha sido al final aclamado por todo. Todo cambia, ¿no? La moneda puede dar la vuelta en cualquier momento y más en deporte, en el baloncesto, ¿no? Entonces, de estar ahí, que no acaba de encontrarse, tapón, bueno, increíble, está muy bien, nos ha ayudado mucho. Felicidades y suerte para el futuro. Entzun Alex Mumbrú, Zorion bereziak. Michael Erik, protagonista zeneko segundoetan.
Eta txaloak noski baita Mumbruri ere orain badoanean, bera aldageletara doanean. Mumbru bera ere postik ikusi dugu, lasaitu edarra hartu du taldea gaur lehenengo garaipena lortuta, 83-76. Bai, beak esan du, patxadaz jokatu dutela, azkeneko minutu horietan, bea oso urduri ikusteko aukera izan dugu aulkian, baino erten danean askatu eginda, eta lotura zoragarriak lortu dituzte Erikekin, eta agian horre onda, gako azken minutu horietan. Garaipena lortu du lehenengo Eurokapen aurten Bilbao Basketek garrantzitsua da, izan ere etxeko partiduak irabazi egin behar direlako, 5-tik bat bakarri geldituko da, baina Bilbao Basketek ez du hori izan nahi. Ana Kaotikoa pelikula izango duzu orain ikusgai, baina Josean, aipatzekotan Mumbru lehenengo, Erik gero, baina Carles Duranek horre ukidu Bori antolatzailea esate baterako landalan. Bai, nik uste konfiantza izugarria izan duela gaur, berengan Javi Salgadok nahiko zuzen kudeatu du erasoko jokoa, baino zailtasun izugarriak ikusi zaizkio, defensako lan hortan eta oso ondo aprobetxatu dituzte kanpokaldetikan jokalari estatu bat horrak, ditugu zeko. Bukatu daba partidua irabazi egin du Dominion Bilbao Basketek 80 eta 76 menderatu du Lietu Gozeta. Hurrengo batera arte, agur!